Kaixo, koala naiz. Hemendik oso urrun dagoen lurralde batean jaio nintzen, Australian. Horregatik, ez nauzu inoiz zure inguruan ikusi. Baina, noizbait Australiara joaten bazara, bertan aurkituko nauzu. Ba aldakizu nolakoa naizen? Ba nire burua eta nire sudurra handiak dira. Begiak berriz txikiak. Horregatik ez dut ondo ikusten, baina oso ondo usaintzen dut. Nire ilea grisa da. Gorputza eta belarriak ilotsuak ditut, pelutxe maitakor baten modukoak. Baina adi. Zuhaitzetan lasai egotea gustatzen zait, eta inork ez molestatzea nahiago dut. Badakizu ze tamainakoa naizen? Ez naiz elefantea bezain handia, ez da xomorro txiki bat. Gehienetan, txakur ertain baten tamaina dut. Baina nik ez dut buztanik. Bazkaltzeko hostoak jaten ditut gehien bat. Nire hosto gogokoenak eukalipto hostoak dira. Bai onak. Nire bizitzaren denbora gehiena zuhaitzen goialdean pasatzen dut. Bakarrik jaisten naiz zuhaitzetatik beste zuhaitz batera pasatzeko. Egunean 20 ordu egiten dut lo. Lokuluska egitera noa orain. Ondo lo egin. Ikusi duzuenez, kanguruekin batera, koala Australiako animalia ezagunetakoa da. Ezagutzen alduzu Australian bizi den beste animaliren bat?